Maiatzaren 18an izan zen Orozkorrokeko lehenbiziko edizioa. 8 talde igo ziren oholtza gainera rock doinuak astintzeko asmoz. Alde batetik herria beti bezala kriston bultzada eman dio honi. Egia da bai herrian antolatzen diren ekintza guztiak beti kriston babesa dutela herritarren aldetik, eta hau ere horren adibide izan da. Orduan hori kriston babesa izan dugu herrian, kriston laguntza, eta gero naiz eta guraldia lagunez izan, bai ondo egon da, giro polita, musika eta musikaz blaitu dugu herrian berriro ere. Hurrengo urteari berira, planteatzen duguna horrekin jarraitzea, espazio hau ematea musika estilo honi, eta martxan gaudela ja hurrengo urtei begira ere. Esatea, bagarela, antolatu dugunak bagarela rock and rollaren jarraitzaileak, eta behar bat ikusi genuen estilo honetako espazioak sortzeko, eta espazio bat hause da, rock and rollaren munduan sortzea ere bai, Orozkon jarraitzaileak dituela ikusita jaialdi bat, rock and roll jaialdi bat, esatea ere bai eskualdean eta Euskal Herrian asko direla rock and rolla egiten duten musikariak, eta horiek ere balioan jarri nahi izan ditugu, erdigunean jarri nahi izan ditugu, eta hemen horietako batzuk ez denak badaude, eta hori ere oso positiboki baloratzen dugu, balioa ematea, garrantzia ematea, eta goltza bat eskaintzea rock and rolla eta estilo hori egiten dutenei.